Bukatu da asuntoa komutazio zelularekin, nahiko gauza egin ditugu. Baina ikusi behar dugu nola den posible egitea ere bai, AC-DC bihurgailuak, goratzazue hauek komutazio zelularekin nola egiten genituen, DC-AC bat genuen eta intensitatearen fasearekin jolasten genuen AC-DC bihurgailuan bihurtzeko, ikusi behar dugu nola egin ditzakegun. AC-DC bihurgailu hauek oso simpleak, diodoekin eta kondensadorekin bakarrik. Adibide batekin ikusi behar dugu pausoz nola konfiguratu behar dugun gure bihurgailua. Suposatu da ezagun hasieran zirkuito honek edo dispositibo honek behar duela 15 eta 17 voltio arteko elikadura tensio bat. Tensio konstantea hori bai. Eta daukagu iturri bat dela alternoa. 17 voltioko amplitudekoa eta 50 hertziokoa. Seinale hau eta horrelako seinaleak 50 hertziokoak sortzen dira transformadore bat erabilita sareko seinaletik hartuta. Elikatu beharko dugun zirkuito honen ezaugarri elektrikoak hemen ditugu. Sarrerako inpedantzia bat kiloohmo batekoa eta egon behar da eskatzen 15 miliamper inguru. Beraz, helburua izan behar da 15 edo 17 voltioko seinale konstante jarrai bat lortzea. Orduen hori lortzeko, gure AC-DC bihurgailu konfigurazionetan, pentsatu behar dugu daukagun seinale periodiko hori rektifikatzea, arteztea. Konfigurazio simplena hemen daukagu. Diodo bat erabiltzea norabide horrekin, sarrerako seinalearen erdi periodo positiboak eramateko irteerara eta erdi periodo negatibotan 0 voltio izateko irteeran. Ebazpen hau zentzugabekeri bada, ez ba? Ez da bat ere ona. 17 voltio horiek ez ditugu. Erdi periodo positibo horiek ditugu, zerotik pasatzen da, seinalea ia ez da inoiz egoten 17 voltiotan, bakarrik puntu masimo horietan, beraz, soluzionek ez dauka zentzu askorik. Gauza hona bakarra, hola deitzerik baldin badago, izan behar da orain seinalea zenbaki negatibotik ez dela pasatzen. Mantendu dugula tarte positiboetan bakarrik. Bigarren urrats honetan, kasu hauetan horren on egiten duen kondensadore bat erabili behar dugu. Hemen ipinita kondensadore bat, kondensadore hori lortu behar dugu kargatzea, gainera hemendik datorren seinalearen pikoa 17 voltio ditu, hemen daukagun zirkuito horren elikadura beharra, eta honek elikatu behar du gure zirkuitoa. Eta ezkerreko gure iturriak egin behar duena da mantendu kargatuta gure kondensadorea. Balio hauekin daukagun erantzuna, zirkuito honetan hementxe daukagu, simulazio honetan. Hemen duzu sarrerako tensio periodikoa, eta goraka doanean egin behar duguna da, diodo hori egon behar da gidatzen eta kondensadorea kargatu egin behar da. Azpinuntz bidea hasten duenean sarrerako seinale horrek, diodoa itxi egin behar da eta kondensadorea kargatuta geratu behar da. Eta elikatu, hemen etarte honetan elikatzen egon behar da gure karga, gure zirkuitoa. Honek, miliamper pixka batzuk eskatzen duenez, 15 miliamper inguru, ez da asko deskargatu behar. Hala ere, sarrerako seinalea ailegatzen denean berriz gorantzko momentuan, deskargatu den tensioa edo karga berriz kargatu behar du kondensadorean. Berriz tensioa 17 voltiora eraman da. Berriz azpiko bidera hasteko eta berriz kondensadoreak elikatzeko gure zirkuitoa. Tensioaren ikuspegitik emaitza hauxe daukagu begiratzazue. Kondensadorean daukagun tensioa mantentzen da ia konstantea 15-17 voltio horietan. Guk nahi dugun helburua. Ederki ba, lortu dugu gure helburua, ia 17 voltio horiekin elikatzea zirkuitoa, eta gainera errendimendua aztertzen badegu oso errendimendu altua izan behar du honek. Sarrerako jatorriko iturriko potentzia transferentzia kargara oso errendimendu altukoa izan behar da. Zeren iturri hori bakarrik egon behar da, intensitatea potentzia transferitzen diodoa itxita dagoenean. Bakarrik kondensadorea kargatu behar duen momentutan. Bakarrik izan behar da, goranzko edo maksimo horren inguru dagoen denbora bakarra. Bestineko denbora guztian, diodoa irekita dagoen bitartean, hemendik intensitaterik ez da basatzen, eta orduen potentziarik ez du transferitzen. Bitartean, kondensadoreak da potentzia energia ematen diona gure zirkuitoari da. Horren soluzio simple batek trukoren bat izan beharko du. Eta horrelaxe da, bai, desabantaila bat badago, eragozpen bat badago. Aztertzen badegu jatorriko iturriak ematen duen intensitatea, grafika izan behar dugu. Hasieran, kondensadorea deskargatuta dagoenean, seinalea goraka hasten denean, tensioa goraka hasten denean, hor erresistentziarik ez dago, diodoa daukagu bakarrik, eta kondensadorearen tensioa jarraitu behar du sarrerakoari. Intensitate haundi bat egon behar da momentu horretan, hasierako momentuan kondensadorea kargatu arte. 5 amper inguruko intensitate bat izan behar dugu hasieran. Gero, hortik aurrera, hemendik kondensadorea pixkatxo bat deskargatuko da, eta maksimora ilegatzen denean, hor berriz kargatu behar dugu deskargatu den zatia. Eta horre ere errestentziarik ez dugunez, diodoa bakarrik gidatzen, piko hauek izan behar ditugu. Oso motxak denboran, baina
amper bateko inguruko intensitatekoak. Beraz, forma hau izango zuen jatorriko iturriak ematen duen intensitatearena. Begiratzazue, beti balio positiboak, bai hasierako intensitate altu hori, eta bai periodo bakoitzeko piko amper bateko pikoiek. Beti balio positiboak. Hau da, intensitate honen batez besteko balioa ez da zero. Eta jatorriko iturria alternoa da, saretik hartzen dugu transformadore batekin. Batez besteko balioa onena zero ez izatea ez da bat ere ona. Sarearen ikuspegitik ere desiragarria izango zen ematen duen intensitateak forma sinusoidal bat jarraitzea. Eta hemen ere honek ez dauka bat ere antzik, hau ere desabantaila izan behar da. Beraz, beste urrats bat eman behar dugu diodo konfigurazio hauekin arazo hau saihesteko. Diodo zubi osoa. Diodo bat erabili beharrean, artezlea egiteko, lau erabili behar ditugu konfigurazio honetan. Begiratzazue, seinale alternoaren erdi periodo positiboan hemen tensio altua izan behar dugu. Puntu honetan daukago ikusten dugu diodo honen ipurdia eta hemen honen muturra. Beraz, hau moztuta egon behar da eta hau gidatzen. Hau gidatzen berriz hemen daukagu diodo baten muturra, hori moztuta egon behar da. Eta ilegatzen gea erresistentziara. Hemen tensioa erori behar da, eta hemen, momentu honetan, tensio bajua izan behar dugu. Tensio bajua, eta ilegatzen gea diodoietara. Beste hau dugu konektatuta, ontara genuela tensio altua. Beraz, hau, moztuta egon behar da, hemen tensio bajua daukagulako. Eta hau, dagoela konektatuta gure seinale alternoaren tensio bajuko puntura hau gidatzen egon behar da. Beraz, erdi periodo positiboan, on, off, off. Intensitatea horrelaxe etorri zaio erresistentziari. Diodoen eredua kontuan izan da, zirkuito hause izango genuke erdi periodo positiboan. Tensio positiboa, mendika ilegatzen da resistentziara, eta intensitateak goitik sartzen zaio berrize lurrara edo azpiko muturrera ilegatzeko. Bestalde, iturriaren erdi periodo negatiboan, puntu honetan ez lurra izan, hemen baino tensio altuagoa izan behar dugu. Beraz, gure ibilbidea, gure paseotxoa hemen dikasi behar dugu. Orduan, tensio altua daukagu hemen, konparatuta honekin, eta ilegatzen gehan utza. Daukagu diodo hau muturra, diodo honen muturra, beraz hau moztuta egon behar da. Eta beste honen ipurdia, hau gidatzen. Puntu honetan berriz daukagu diodo honen muturra hori irekita egon behar da. Eta erresistentziara ilegatzen geha. Pasatzen dugu erresistentziatik, tensioa indarra galtzen dugu, beraz hemen berriz tensio bajua izan behar dugu. Eta bi diodo hauetara ilegatzen geha. Beste hau dago konektatuta, puntu ontara, azpiko puntu ontara, genuela tensio altua, erdi periodo negatiboan gaudelako. Beraz hau egon behar da moztuta. Eta beste hau dago konektatuta goiko aldera. Hemen dugu tensio bajua, zeren tensio altua hemen daukagu, erdi periodo negatiboa delako, beraz hau gidatzen. Orduan, laburpen bezala, erdi periodo negatiboan, gidatzen, eta intensitatea erresistentzian berriz goitik sartzen zaio. Moztuta dauden diodoak zirkuitotik kenduta, zirkuitoa izan behar dugu erdi periodo negatiboan. Intensitatea mendik etorri behar da, eta erresistentziara goiko aldetik sartu behar zaio berriz sartzeko erdi periodo negatiboan tensio bajuko muturretik. Beraz, begiratzen badiogu erresistentzian daukagun tensioara, gogoratzazue, bi erdi periodotan, bai positiboan eta bai negatiboan, intensitatea goitik sartzen zaio. Beraz, bere tensioa beti izan behar da positiboa. Bi erdi periodotan, bai positiboan eta bai negatiboan. Azken ebazpen honen abantaiak askotxo dira. Bagabiltza erabiltzen bi erdi periodoak, eta negatiboa gabiltza bihurtzen positiboan. Lortzen dugun tensioa beti da positiboa, eta hori da lortzea nahi duguna, nahiz eta tensio jarraia nahi izatea izan, baina orain daukaguna beti positiboa da. Eta gainera, aztertzen baduzue seinale alternoak ematen duen intensitatearen forma, alternoa da ere bai. Bere batez besteko intensitatearen batez besteko balioa zero izan behar da kasu honetan. Orain bakarrik, geratzen zaigu, puntu honetan daukagun azkeneko disabantaia saihestea. Hau da, ez daukagu seinale konstante bat 17 voltio ingurutan. Kondensadore bat jarri beharko dugu konfigurazio honetan ere bai. Tatxan, kondensadorea, tensioa konstantea mantentzeko. Listo, aztertu ditzagun seinaleak. Simulazio honetan erakusten da sarrerako seinale alternoa eta erresistentzian daukagun seinale tensio konstante jarrai hori kondensadorearen ondorioz. Gogoratu orain, erresistentziara ilegatzen den tensioa dela positiboa sarrerako seinale honen erdi periodo guztitan, nahiz eta negatiboa izan. Alegatu behar da horrelaxe pikoak. Beraz, kondensadorea kargatzen da periodo bakoitzeko bi aldiz. Bai erdi periodo positiboan eta bai erdi periodo negatiboan positiboan bihurtzen dugulako. Hau kontuan izan da kondensadorera ilegatzen den intensitatearen seinalearen forma hementxe daukagu. Funtzio urdina izango zen. Hasieran kargatu egiten da,
eta gero, erdi periodo bakoitzean izan behar dugu intensitate piko bat. Kondensadoreari ailegatzen zaio intensitatea beti goitik. Beraz, ailegatzen zaion intensitatearen forma horrelaxe daukagu. Pikoiek beti izan behar dira positiboak, bi piko periodo bakoitzeko. Baina orain begiratu behar dugu nola ematen duen intensitatea jatorriko iturriak. Begiratzazue, kondensadorearen piko positibo hontan, iturria dago ematen bere intensitatea erdi periodo negatiboan, eta bere norabidea negatiboa izan behar da. Beste piko honetan, jatorriko iturria dago ematen intensitate hori bere erdi periodo positiboan, beraz intensitatea positiboa, nahiz eta hemen ez ikusi funtzio gorria. Berriz, piko honetan, iturria dago ematen bere erdi periodo negatiboan, intensitatearen norabidea negatiboa, eta hemen berriz positibo. Begiratzazue, diodoen konfigurazio honekin, lortu dugu jatorriko iturri alterno horrek ematea intensitate bat duela bere batez besteko balioa nulua. Eta hau ezaugarri oso ona izan behar da sarrerako seinale alternoarentzat. Bueno, hasieran bai daukagula karga handi bat, baina hori transitorio bat bezala hartu dezakegu eta hortik aurrera batez besteko balioa zer izan behar da. Irtenbide hau oso ona da, ia perfektua. Duen akats bakarra da hemen lortzen dugun seinale gorri hori, nahiz eta batez besteko balioa zero izan, sinusoidala ez izatea. Baina, bueno, hori gehiegi eskatzea izango zen. Aplikazio industrial batean planteatu dezakegu ACDC struktura hau erabiltzea diodoekin, ez badugu behar itzulgarritasuna. Komutazio zelularekin itzulgarritasuna daukagu. Baina ez badugu behar, ebazpen hau hobeago izan behar da. Oso merkea delako, oso sendoa, eta gainera, izugarri sinplea. Hemen ez dugu behar kontrol begiztarik. Badakizue lortzen dugun seinale konstante hori ez dela konstantea. Simulazioetan ezan argi ikusten, baina hor kondensadorea deskargatzen dago periodo erdi bat, zubi osoko konfigurazioan, edota periodo osoa diodo bateko konfigurazioan. Kalkulatu dezagun kizkurdura horren amplitudea. Horretarako suposatu behar dugu kondensadorea kargatuta dagoenean, eskuineko zirkuituak, elikatzen gauden zirkuitu horrek eskatzen dizkiola 15 miliamper, 15 miliamper horiek modu konstantean. Orduan, kondensadorea elikatzen dagoenez periodo erdian, galtzen duen karga izan behar da intensitate hori, eskatzen ari diogun intensitate hori, bider periodo erdi hori. Hemen izango genuke bali hori. Intensitate hori, 15 miliamper horiek, gutxi gora bera, bider periodo erdia 10 milisegundu izan behar direla. Frekuentzia 50 Hz zelako. Beraz, galtzen dugun karga hori zatitzen badegu kondensadorearen kapazitatearekin, lortu behar dugu gure kizkurduraren amplitudea erdo eta piko balioa. Eta bertatik bakantzen badegu kondensadorearen kapazitatea esan dezakegu. Nire sistemaren egoera honetan, onartzen baldin badut kizkurdura balio hau, ze kapazitate behar dut. Kapazitatea handiagoak kizkurdura txikiagoa izateko. Eta kapazitatea txikiagoak kizkurdura handiagoak. Jatorriko ACE iturria baldin bada iturri trifasiko bat, behar duela elikatzea seinale konstante batekin zirkuito bat, karga bat, jarraitu dezakegu erabiltzen zubi osoko diodo konfigurazioa. Bi diodo pare izan behar dugu mutur trifasiko bakoitzarentzat, baina orain hemen lortzen dugun tensio seinalearen forma hauxe izan behar da. Periodo batean izan behar ditugu 6 piko positibo. Egoera honetan, betiko gure kondensadorea jartzen badegu tensio hori konstantea mantentzeko, orain kizkurdura murriztu egin behar zaigu. Periodo bakoitzean 2 piko izan beharrean bakarrik, izan behar ditugu 6. Beraz, kondensadorea deskargatzen den denbora da periodoa zati 6, eta ez periodoa zati 2. Horregatik kizkurdura txikiagoa da baldintza berdinetan. 3,3 balio hori izango zen 20 milisekundoko periodoa zati 6. Azken argazki honetan daukazue abiadura aldagarriko bomba bat. Honek onartzen du elikadura sarrera bezala sistema iturri trifasiko bat. Eta irteeran kontrolatu beharko dugu bere motor elektrikoa. Beraz, sarrera AC sistema trifasiko bat, eta irteera motor elektriko trifasiko bat. AC alde batean, AC bestean. Aurretik ikusi dugu AC bihurgailu hauek egiteko egin beharko ditugula lehendabizi AC-DC bihurketa bat, eta gero berriz DC-AC. Kasu honetan, lehendabiziko bihurketa hori egiteko ez dugu erabili behar komutazio zelula bat, baizik eta zubi osoko diodo konfigurazio hau AC trifasiko bihurtzeko DC seinale batean. Eta azkeneko etapan bihurtu behar dugu DC energia potentzia hau, iturri hau, motorrak behar duen bere AC seinalean komutazio zelula trifasiko batekin.